Ongi etorri historiak ahotsa du saiora. Non, denboran zehar, bidaiatuko dugu munduko historiaren norabidea aldatu duten pertsonaia liluragarriak ezagutzeko. Gaur, gure denbora makinak 4. mendeko Alexandriara eramango gaitu, Egiptora, Hipatia ezagutzeko. Matematikaria, astronomoa, filosofoa eta erregistro historiokin arabera informazio zehatza dugun lehen emakumezko zientzialaria. Denbora makina Kristo ondoren 4 urtera jarri dut, eta tunika bat jantzi dut. Garai hartan Alexandrian zegoen jantzirik onena. Bestela, nire bakeroek eta kamisetek etorkizunekoa naizela agerian utziko dute. Hipatia, Kristo ondoren 360 urte inguruan jaio zen. Antzinako munduko ezagutzaren bihotza zen hiri batean, Alexandria. Jaio zenean, Alexandriako liburutegi ospetsua ez zen existitzen, baina hiri hau jakintzuen, eskola garrantzitsuen eta, batez ere, ezagutzarekiko maitasun handiko lekua izaten jarraitzen zuen. Alexandriak itsasargi bat eta merkatariz betetako portu bat ere bazituen. Hiru, bi, bat, goaz! Zoragarria hemen nago. Alexandriak papiro, lanpara olio eta espezie exotikoak usaina du. Hor dago Hipatia, pergaminos eta objetu oso bitxi zinguratuta. Hipatia zientzialari handia da. Pozik nago zu ezagutzeaz. Ongi etorri etorkizuneko bidaiaria. Hemen matematika, astronomia eta filosofia ikasten ditugu. Ez dago magiarik, behaketa eta arrazoiketa besterik ez. Prestal zaude ezagutzaren mundu iluragarri honetan sartzeko? Noski, eta galdera asko eta asko egin aldizkizut, Hipatia. Ongi etorri, bidaiari lagun. Hipatia, nola lortu zenuen ikastea eta irakastea emakumeek ia ez zuten ikasten uzten garai honetan? Emakume baten hezkuntza gaur egun ere 400 urtean oso arraroa da. Nire aitari, Teoni, zor diot. Matematikari eta astronomoari txikitatik geometria, algebra eta astronomia irakatsi zizkidanari. Bere grina eta dedikazioak denarekiko jakin mina piztu zidaten. Behatzen, kalkulatzen eta arrazoitzen irakatsi zidan. Beste aurrek jolasten zuten bitartean, nik geometria, algebra eta astrolabioak eta esfera armiliarrak erabiltzen ere banekien planeten mugimendua jarraitzeko. Barkatu, Hipatia, astro zer? Esferak antzekoak esan duzu. Ez dut bat ere ulertzen. Bueno, ez kezkatu. Zalantza berdinak nituen aitak objektu horiek guztiak erakusten hasi zitzaidanean. Astrolabioa tresna astronomiko bat da. Izar mapa baten antzera funtzionatzen du. Eta horrek zeruan izarrak edo planetak non dauden jakiteko aukera ematen digu. Alzenekien bere diseinua hobetzen lagundu nuela hobeto funtziona zezan? Benetan, harrigarria, ikusgarria. Bai, bestalde, esfera armiliarrei buruzari nintzen. Ez antzekoak. Esfera armiliarra erastunez osatutako globo mota bat da. Eguzkia, ilargia eta planetak nola mugitzen diren ikasteko erabiltzen duguna. Tresna hauek astronomiaren mundu liluragarri buruz gehiago ikasteko aukera eman zidaten. Orain aipatzen duzula, uste dut behin bat museo batean ikusi nuela. Zuregana itzuliz, ez zenuen astronomia bakarrik ikasi, ezta? Ez, lehen aipatu dudan bezala, nire aitak matematika eta astronomia irakatsi zizkidan, baina filosofiaz ere asko interesatu nintzen. Liluragarria da. Eta ez zenuen ikasi bakarrik, irakatsi ere egiten duzu. Bai, hain zuzen ere, munduari buruz gehiago ikasi nahi duten pertsona askoren irakasle bihurtu naiz. Alexandrian irakasten dut, eta nire ikasleak biltzen ditut matematika, astronomia eta filosofia eztabaidatzeko. Testu klasikoak kopiatu eta eztabaidatzen ditugu. Galez daitezen eta jende gehiagorengana iristeko. Alexandrako neoplatonikoak izeneko filosofo garrantzitsu talde baten burutzat hartzen naute. Izen oso bitxia, ez da? Bai, zalantzarik gabe.
Kontatu aldidazu pizka bat zure bizitzari buruz leku zoragarri honetan? Hemen bizitza zaratatsua eta jendetsua da. Kale zabalak, merkatuak, tenpluak eta ikasketa eta ezagutzarako espazio asko daude. Jende gehiena merkataritzan, artizautzan edo portuan lanean aritzen da. Merkatuetan denetarik eros dezakezu, ala nola, ogia, olioa, ardoa, fruta, niloko arraina edo oialak. Nire eguneroko errutinak ikasle taldeei leku publikoetan irakastea eta matematika, astronomia eta filosofia eztabaidatzea barne hartzen ditu. Askotan, parte hartzen dut nire hiriko eztabaida politiko eta sozialetan ere. Egun oso lanpetuak eta ezagutzaz beteak dituzu. Alexandrian erlijio eta botere borrokak daudela ere irakurri dut. Hala alda? Bai, ikerketa egin duzu ni elkarrizketatu aurretik, oso ondo. Oraintze bertan, Alexandria tentsio politiko eta erlijiozoz beteta dago. Zoritzarrez, erlijioen arteko desadostasunek askotan eragiten diete ematen ditugun irakaspenei. Ez baitute denek bat egiten ikasten eta irakasten dugunarekin. Ai, ze pena. Baina hori guztia gora behera irakasle ospetsua izatea lortu duzu garai honetan, eta emakume gisa. Bai, ikasteko eta irakasteko grinak ez du generorik ezagutzen. Jende askok entzun eta errespetatzea lortu dute emakumeak. Zoritzarrez, ez errespetatzen, ez entzuten ez diren garai honetan. Hipatia, baduzu nire garaiko aurrei helarazi nahi diezun mezurik? Gogorarazi nahi nieke neskak zein mutilak gai direla beren helburuak lortzeko. Ez dago mutilen gauzarik eta nesken gauzarik. Nire garaian, inork ez zuen sinesten emakumeak zientzialari izan zitezkeenik. Eta uste dut, oker zaudela ezta? Mutilak eta neskak jakin min izatera, ikastera eta aurkitzera animatu nahi ditut. Hainbeste gauza liluragarri daude oarkanpoan, irten eta ikertu. Mila esker Hipatia, eta eskerrik asko zure ekarpen zoragarrien gaitik. Liluragarria izan da gaur zurekin hitz egitea. Eskerrik asko, denboran bidaiarian. Zure arropa arraroak izan arren, uste dut elkarrizketatzaile jakinmintzua eta adimentsua zarela. Ai, nire bata jantzea iztu zait. Agur, Hipatia. Gaur, Alexandriako Hipatiari buruz ikasi dugu, matematikaria, astronomoa eta filosofoa. Emakume oso ausarta izan zen, emakumeak mugatzen zituen antzinako burnu batean. Hipatiak unibertsoa azaldu zien bere ikaslei eta gure historia argitzen duen ezagutza argi bihurtu zen. Zoritzarrez, Hipatia hil zen bere ideiak onartzen ez zituen pertsona talde batek erasotu ondoren. Bere heriotzak askori tristura eragin zien eta Alexandriako ikaskuntzaro baten amaiera markatu zuen. Baina bere argia ez zen itzali. Ondoren etorri ziren jakintsuek arrazoiaren, zientziaren eta ikasteko maitasunaren simbolo gisa gogoratu zuten. Gaur egun bere adibideak munduari jakin minez begiratzen dioten eta ulertzen saiatzen diren guztiak inspiratzen jarraitzen du. Eskerrik asko iraganeko bidaia honetan gurekin bat egiteagaitik. Hurrengo atalean mundua bere arrastoa utzi zuen beste figura bat ezagutuko dugu. Ez galdu, historiak ahotsa du.